bai, Giro, ederra bai, baina gastu gutxi. Venga, hartu zera txistora mutur bat, etxearen kontura. Hartu. Kaixo, tximesta? Desi! Aspaldiko, zer moduz? Nik ustera etorri haiz? Bueno, baina ez bakarrik etorri. Orain jatuz nire lagunak. Orduan, kuadria osoa etorri zarete. Eta, zer moduz bizi zarete hartzen? Bueno. Oain arte hortxe, baina i etorrita, asko zaubeto irrintzia botatzeko moduan. A ber... Iepa, zer moduz? Kontxo, Jogur pila jaten dukik, Eta nik txokolate tableta. Igartzen zait, Ai, landa. Aurpegi xala daukazu, baina... Agira hona daukazu hemen. Bai, sagardoa, jendea barra eta txistorra goxoa. Nik nahiko txistorra jandut ja. Aizue. Azkenean, zein geratuko da, iratirekin. Jakingo banu, bi hauek pitzatuta daude. Eta zu ezala? Ez daukazu erremediorik. Hotelera joan beharko dugu, Leo bisitatzera. Eta, bi ume bidaltzen badizkizuet, ze kompromiso handia. Ai, bai, fansak maite ditut. Iaz, haien, iesi zebiltzan den ba? Orainez, hain dira jatorra? Bai, batez ere neskak badira, Landa. Kontuz, fama burura igo gabe, gaztek? Burua beti lepo gainean. Alaxe behar di. Bueno, hartu zozen lasai, Hortxe txistorra eta... Bueno, nik zera, di bat egin behar dut eta. Iepa, Joana, berri honak ditinat. Ez eta asmatu? Ai, ama! Ze sorpresa, zuek hemen! Hori, zure alabarentzat. Joli, ze detalle! Ai, ze guapo zaudeten! Oso pozik jarriko da. Ta zen? Nolatan, arralden? Donostian izan gara Santo Tomasetan. Ara! Eta, giro polita zegoen azokan? Bueno, azokan ez dakit, baina alde zaharrean bai. Txistorra pila bat jandu. Bai, atzaldean igarriko zait. Ja, txistorra bakarrik ez, ha? Que ya yo me conozco esto... Ia, Landa, begiratu desiri, zenbat ikusten dituzu? Itiko flipantea, irukiak zarete ala. Bueno. Ara, mira. Kaixo. Eta zuek nortzarete? Ni naia. Eta ni jamodi. Ai, bikote superpolita egiten duzuen. Laguna gara, lagunak bakarrik. Eta zu nor zaitugu? Bani Joana, nahiaren aizpa. Eta aitortu behar dizuet. Ostiralero ikusten zaituztet. Eta zergatik ez zara etortzen masakabira? Heldu egia naizela uste dut. Irakasle giza etor zaitezke? Bai? Agian. Bueno, eta zuek ezaztu ostiralean dela guazen azkeneko atala, Superfesta bat antolatu dugu. Ikusiko dugu. Bale? Vale. Ikusi beharko, ez? Bai. eskatu? Kantzatu zerbait. Hemen? Bai, martxa nahi dugu. Badakizu egoazeneko abestia? Bai. Bueno, elkarrekin dantzatuko dugu orduan. Bale. Vale. Venga.